eta zuaitzen ikuskontuan adibidez, esaten da, eta ez dira botako, eta ez dira botako. Eta ez dira botako, ez dira botako, ez dira botako, ez dira eta zuek, presentatu zenuten, maiatzaren, hogeian, hau, aitorregi, gure egintza patenta zinegoziari, eta, efektivamente, aitor pasanien proiektua egin, pasanien eta esaten bat, hemen, iru zuaitz minimo, kokoten bide. Eta duen, efektivamente, zuek plantatu zenuten, iru boten bideela, eta bai. Orduen, nela jo zuen basatzen duzu, esaten duzu egin, prinsipioz ez dara, ino bat, bat, dela batako, ba, igual, bat, gaixo hori bat egin bada, ba, baina ez dela, horren itxurra, bai gota bide itxurra. Eta azkenik, itxatu bat egon noten zetan, hau zorain egin behatxua, hau da, edo proiektua beratzen onartzen duzuen, edo urbanizazioa ez da horretako hau burkosan jarrabekoa, urrengo legislatu da arte. Hori txantai bat da, txantai bat da, eta ikusten da, espadau gentia gadoz, zuen, nahi dozuen, irintza proiektu egin, ba, ikusten dugu zuen da zuen reakzioa, ez? Ero hau, ero ez dut zuen organizazioa. Orduen, bueno, ba, jakin gu hau kagazena, zubi hori botatzea dena, eta hori dintzea dena, hori dintzea dena. Eta azkenik,